Errebote pilota jokoa ez da oso ezaguna, baina Espainiako Gerra Zibilaren aurretik kirol arrakastatsuenetako bat zen Euskal Herri osoan. Gaur egun, Gipuzkoako 3 toki eta Ipar Euskal Herriko 8 herritan jokatzen da, eta bere arauak ezagutzea erraza ez bada ere, benetan ikusgarria da. Une honetan, Enrique Abril errebote txapelketa dago martxan. Xabier Arregi eta Mikel Bengoetxea Zubietarrek azaldu dizkigute xehetasun guztiak. Kaixo, Xabier? Ibaia, Aspaldiko? zer da lata Zubietan? Zuk hemen eskuan daukazunaren inguruko erreportaje bat egiten ari, pixka bat hori jakin nahi dugu, ezta? Orain, nondi dator errebote kirola edo toki guztietan ez da jokatzen? Ez. Nola? Bitu, pelota joko zaharren ama bote luzea da. Ados? Hor jokatzen zen eskuz, aurrez aurreko bi taldeen artean. Eta hortik eratorri ziren, laxoa, errebotea, eta baita ere beste modu batera pasaka ere bai. Eta gerorakoa dira, gaur egunean ezaguna diren jokoak. Eta Zubietan noiztikan jokatzen da, adibidez, errebotea? Nik nuke data zehatzik emango, baina 19. mendean jokatzen zen, eta gerra aurretik, esatea dago hegoaldean, iparraldean ere bai, iparraldean eta hegoaldean, joko nagusietako bazala, sekulako jendetza biltzen ziren, eta gerra izan zen nolabaiteko etena. Gerrak ekarri zuen hegoaldean jokoa kasik desagertzeko punturaino. Eta gaur egun non jokatzen da? Adibidez, hegoaldean toki gutxitan, ezta? Bai, hegoaldean gaur egunean errebotean Gipuzkoan bakarrik jokatzen da, eta 3 herritan, Oiartzunen, Bilabonan eta Zubietan. Eta gero egia da Nafarroan jokatzen dela Laxoan, hor bastan inguru hortan batez ere. Eta plaza ere berezia, ezta? Izaten du? Bai, berez esan duzu plaza. Izatez, pelota jokoarako ez ezik herriko plazak izan ohi direlako errebotekoak, ezta? Eta orduan duten berezitasuna da, normalean ez dagoela ezker paretarik. Aurrez aurreko jokoa nola dan, eta bi taldeak nola aurrez aurre jartzen diren, eskatzen dan bakarra da pareta bat izatea sakerako. Eta hortik aurrea badira plazak, esate baterako Baigorrikoa edo Oiartzungoa bera, pareta bakarra dutenak. Zubietakoak ez, Zubietakoak badu bat, eta gero aparte Elizeko pareta beraz 2 pareta. Eta Zubietarrontzat zer da errebotea? Esango nuke neurri batean gure herriaren ezaugarri nagusia dela edo gure nortasunaren parte oso garrantzitsua, ez? Esan behar da asko zor diegula gerra ondorenean errebotea berreskuratu zutenei. Haiek nolabete gaitasun eduki zutelako galduta zegoen joko bat, hortxe 1950ko hamarkada hortan berriz ere Gabaran aurkitu zituzten xesto zaharrak eta hartu, pelota nolabitekoak hartu, eta hasi ziren jokatzen, eta orduan hasi ziren baita ere iparraldekoekin harremanetan jartzen, behar zutelako nolabait iparraldekoengandik ikasi berriz ere jokoa berreskuratzeko. Oso ondo. Mikel, errebotera jolasteko ze material behar da? Gauza desberdinak erabiltzen dituzu, ezta? Bai, batez ere erabiltzen ditugu bi tresna mota. Hau da, xistoa deitzen diogu. Hau da, minbrezko materiala. Eta, hau da, idea bat eukitzeko, ez da punta antzekoa, baina motxaua eta txikilagoa xistua. Gainera, bakarrik errebotean erabiltzen da, ezta? Bi modalitate da, errebotea eta joko garbia. Errebotea da joko zuzena eta joko garbia da zesta punta bezala, baina frontoian jokatzen den joko bat. Hori da joko bat, zesta punta bezalakoa bat. Eta errebotean erabiltzen da. Eta hauek erabiltzen dute atzeko jokalariek. Alde batetik batea, bestea botatzeko pilota, aurtitzeko pilota. Eta gero erdikoek, dakate halako tresna berezi bat, sartzen da hola eskuan. Eta honek balio du pelota geratzeko. Nolabait esateko gizasarea egiteko, honekin egiten da. Eta horiek dira jokalariak erabiltzen duten tresnak edo, eta gero beste dago, beste tresna oso berezia, hor daukazuena, hori da botilloa deitzen zaio. Botilloa erabiltzen da, eskuz pilotakin ateratzen da, eta hanko laukitxo batean sartzen da pilota, eta hori da sakea egiteko erabiltzen den tresna. Beraz, erabiltzen dira bi tresna hauek, baina eskua ere erabiltzen da errebotean ere. Bai, bost jokalari daude,
eta batek esku utzik pilota jaurtitzen du. Hori bai, atea eta gero segituan jazten du. Geratzeko. Bai. Eta pilota mota berezia da, zerbait berezia badauka bueno, edo? Idea bat egiteko da eskuzkoa bezala, baina eskuzkoak 105-106 gramo badira. Hauek 150, 155 gramo, pixkat pisutxua badia eta pixkat handixauak. Askoz gehiago ez, baina handixauak. Eta gero, plazaren luzerak ere baldintzatzen du jokoa, ez da? Noski, hemen, hau adibidez oso plaza motxa da. 72 metro ditu, baina iparraldean badira 90, 95, 100 metro. Eta horrek erasko jokua baditzen du, ez da oso ezberdina da iparraldean egitea errebotean edo plaza honetan egitea errebotean. Jokua ezberdina da. Eta batzuk dira horren aldekoak, beste batzuk ezain beste. Eta 5 jokalari horietatik, zenbatek eramaten dute xestoa eta bestea geratzekoa? Dia 3 honako xestoakin. Orduan, atzelariak eramango lukete hori? Hori da, eta gero 2 daude, erdian jokatzen diranak, guantia erabiltzen dutena. Guantia. Eta hori da, sarearena edo egiten dutena, ez da, giza sarea. Bai, hauek... Ez da tenisean bezala sare bat, baizik eta pertsonek egiten dute sarearen funtzioa. Guante honekin inberdute pelota geratu, albaldin mabintz. Eta berdin da, lurretik etorri edo airean etorri, Berdin du. Tenisean sare bat dago eta sarea jotzen baldin badu, baina hemen ez? Hemen ez, hemen pasatzen baldin berdin da. Ados. Errebotean zerbait atentzioa deitzen baldin badigu, edo dit behintzat, da bere joko arauak. Ez direla errezak. Pixkat argitu diezagukezu nola dan jokoa? Ohitu gabekoentzat ez da bat ere erresa, eta labur azaltzea ere ez zela pentsa. Lan zaila jarri dizkidazu. Hasteko nik uste ulertu behar dela aurrez aurreko jokoa dela. Hau da, 5 pelotariko talde daude aurrez aurre. Eta orduan pelota batetik bestera doa. Pareta bitartekari izan gabe. Gero, ideia edo referentzia bat izateko, ezagutzen ditugu gaur egunean joko batzuk, esate baterako mundu mailan oso ezaguna tenisa, hori ere aurrez aurreko jokoa da, eta sare batek bereizten ditu 2 eremu, ezta? Errebotean, sare horren ordez giza sare moduko bat dago. Orduan, 5 pelotarietatik 2 eginkizuna da pelota gelditzea. Orduan, nolabait esango genuke, sare zulodun baten antzekoa dela, ze tartekaz dute gelditzen eta orduan pelota beste aldea pasatzen da. Eta orduan tanto egiten da, no? Eta hori da, eta tanto horiek 15ak dira. Kontaera ere badelako tenisak eta hartu dutena. Jatorriz, lehen aipatu ditugun joko zahar horiek bazuten kontaera hori eta tenisak ere hala du, ezta? Orduan, 15, 30, 40 eta jokoa esaten da. Orduan, berezitasuna da bat hori, sarearena edo giza sarearena, eta bestea, tenisean ez bezala, errebotean 2 eremuak ez direla berdinak. Hau da, joko asimetrikoa da. Orduan, badago eremu bat, errestoaren eremua esaten dena, txikiagoa dena bestea baino. Eta pentsa horrek ze aldaketa ekartzen duen. Ari geha esaten, sarea, erdian jarri ordez jarriko bagenu alde batean, ezta? Sekulako abantaila ematen dio eremu txikian jokatzen duenari. Eta horrek, sekulako aberastasun taktikoa ematen dio jokoari. Ze hala izan da, helburua ez da bakarrik 15ak egitea. Helburua bada baita ere joko eremu honetik jokatzea, horrek sekulako abantaila ematen baitu. Eta orduan badaude, jokaldi batzuk aukera ematen dutenak parte honetik edo eremu honetik jokatzeko. Eta orduan hor, pelotariak jokatu behar du taktikoki modu aberatsean hori lortzeko. Jokaldi egokiak egin eta eremu honetik jokatzeko eskubide irabazteko. Eta barkatu, zenba jokotara? 13 jokotara. 13? Zergatik 13 badakigu? Ez, egia da, beti ez dela 13 izan, baina 13, 11, 9, normalean gaur egunean 13 jokatzen da. Eta izango du akaso bere arrazoia, baina ni neuk behintzat ez dut ezagutzen. Behar bada norbaitek jakingo du. Zeren, partida luzeak izaten dira? Bueno, segun. Hori da, betikoa, partidu lehiatuak oso luzeak izan litezke, 3-4 orduko partidak ere jokatu izan dira, eta hor esan behar da, iparraldeko plazak handia xagoa direla, 1 metro ingurukoak edo,
eta hemen berriz Zubitako esate baterako 72 metrokoa da, beraz askoz motxakoa. Horrek ere noski jokoa asko aldatzen du, hemen joku biziagoa ikusten da, han berriz jokua estetikoki oso polita, baina mantsoagoa edo. Bueno, beste estilo bat. Eta horrekin ikusten dut, oinarrizko... Hori da, oinarrizkoa. Orduan, hortik aurrera, ulertzea noiz egiten diren eremu aldaketak eta zergatik eta hori ikusiala ikasi behar da. Eta gainera, aprobetxatuko dut gonbita egiteko. Orain udazkenean hemen jokatzen da Enrique Abril txapelketa, iparraldeko eta hegoaldeko taldeen artean, eta justu orain urria erdira arte edo, hegoaldiaren arabera, partidok izango dira igandero, bai Oiartzunen, bai Bilagunan eta bai Zubietan, eta esan beharrik ez dago, jende guztia gonbidatuta dago, eguarte pasa igandetan izaten dira, eguarte pasa eder bat, eta dosi handitan ez badare, dosi txikitan jokoa ulertzeko, ez? Eta baita ere, datorren jendeari esango nioke, gutako norbait edo dakien baten Alemanian jartzeko, eta beti azalpen batzuk edo ideia batzuk... Pixkanaka, ez da, joateko? Hori da, pixkanaka ikasten joateko. Oso ondo. Enrique Abril txapelketa martxan dago, eta esplikatu iguzu zer den? Bueno, Enrique Abril txapelketa da erreboteko torneo bat, aurten 57. edizioa jokatuko da, jokatzen ari da. Eta, bueno, Enrique Abril berez izena, Enrique Abril zen pelotazale bat, Oiartzuarra, asko maitezun euskal pilota osua, bera palista zen, baina errebotea nik enun ezagutu, baina dirudinez asko maitezun. Eta, bueno, bera esantzale pixkat baita ere bultzatzaile bat Gipuzkoan errebotaren alde, eta bere oroimenean txapelketari jokatzen da. Eta zenbat taldek jokatzen dute? Bueno, hori nahiko variable izatea. Urte batzutan igual dira 8, aurten 9 dira, bestatutan igual gutxiago izan dira 4 edo 5, beti izatekea Gipuzkoarrak 3 talde, eta iparraldetik beste 4, 5 o 6 talde gehiago etortzen dira. Eta badago favoritorik edo urtetik urtera mailari eusten dionak edo... Bueno, hori bizitza bezala, batzutan goien oten dira, bestean behian. Eta, beti, Baionarrak dakate historia, uste dut, Baionarrak ez, Doniban Eroizunekeak dute txapelketa gehiena, eta horiek dira pixkat rankinean buru agertzen direnak. Zubietarrak ere ondo ibiltzen zarete, ez da? Zubietarrak 3 baditugu, eta hori bitxi behar. Eta zenbat partidak osatzen dute txapelketa? Egiten da ligila bantzeko bat, adibidez aurten 3 multzo dira, 9 ekipo dira eta 3 multzo 3koa dira. Eta gero finalerdiak eta finala jokatuko da. Hori da, eta herri guztietan, hau da, errebotea jokatzen den, herri guztietan jokatzen da txapelketa? Enrique Abril txapelketa da, Gipuzkoan antolatzen den txapelketa bat. Orduan, mugatzen da Bilabonako, Zubietako eta Oiartzungo plazetara. Ados. Eta hauetatik aparte beste txapelketarik badago, erreboteari lotzen zaiona? Iparraldean jokatzen da, deitzen da Euskal Herriko txapelketa, 2 maila daude, lehen maila eta bigarren maila, eta gero Frantziko txapelketa jokatzen da, gu hortara ez geraz gehuten. Baina Frantziko txapelketa ere egiten da. Oso ondo, sorte hon txapelketan eta Zubieta finalera iristen den. Eskerrik asko.